Ko će i gordon kući? No, što uđi. Gordon ko što uđi. Bisiltan. Bisiltan. Gue gauze hori izan. Egan egara hartan, pentsatu, ez kotxeik ez zuen inoke, motoik ez zuen inoke. Gu bizikleta bat gendun, eta ez nire zuen izaten, bizikleta bat. Ke ba, orduan maiz hankak ibiltzen ziren, oin ez guten ginen, junta etorri, atango lazkaua, eta lazkauti hor dizira. Oin ez, ebitan. Orduan bizikleta ez dukena mutxo, eh? Ba, ni behasengo fabrikara bizikleta guten zen. Nire alegire, amezketa, jute ginen, bizikita eta handa, beti lokal bat egote zen, bizikita horretzeko. Biarrea lezepatzen gendun, dutzi. Zue bizitatea inglesa baino beto, jode, kotxea. Kotxe gaien noiz aia guaina, zi asko, gehi egi. Guain, erritio honutza etortzeko kotxe, ibiltzen duen? Ba, ni ezkun nintzen irure eta zazpin, eta barri honetan zeren, bat, bi, hiru kotxe, da nik garrinan, labarrena. Zain kartero zen, karro bat egin, eman eta ekartzen zuen jendea. Karro bat zeuken, kartero horrek eta eman eta arrek ebaten zuen jendea. Artizken eta bintzat asko behorrak egin, zaldik egin, aztok egin ebai, desente ikusten zen. Artizken ero, eh? Gertuko eta aztokin, generalin aztok. Ez dela aztok, dana marmitez bete eta itortzen ziren baserritarrak. Dozen marmitez jarri eta benga esneak partitzea, kalea. Atzeko kalen, gure bizikinan atzeko kalen, oitxure ondi esan, eguarritako eta festatako balkoietan oilasko jartzekoa. Oilasko? Oilasko balkoian. Txitak eosi, eta antxe, etxen sobratzen zen jana, eta hartoa, eta ematen ziren, da asisten zituen guarritako eta festatako antxe izan zen, kone juke bai. Ondu telefonok urtizien, bankun bateko iztun, da fabrika bateko arzo, baina dozen radio batetzen nago, telefonek inoak ez. Telefonoik ez. Radioa bai, bagen duen, radioa bai, telefonoa ez, telefonoa geroztik. Nik beti publikora. Ayuntamiento Azpin zeon, hori eta. Errikoa, Ayuntamiento Azpinan zeon telefonea hautza junta, bai. Horrutza junta, antidiaren. Gaur daren komodidade batea eta bestia, ez. Orduan ez timbreik eta ez etxetan, atetan egoten zen soka bat txintxilika, eta teazten zion, eta banator, sartzen zinen, zukaldean jo. Argi, bai. Baina, udek eduken etxen ondoan, ondik ordau, bozadera bat. Bozadera digatea gude? Bozadera bai zer lan. Ba, zulua hundi bat, bera perforauta, ez da giz euskeen ama, bi metro. Eta handik, holako putzue, euskeraz guk bozadera ezatekin jo. Eta holako aparatu batekin, goraiti bera, goaiti bera, goaiti bera, goaiti bera, perza bera jetxi, o pitxarra, gare hartan pitxarrak lurrezko ziren. Eta ura bete, eta iotzen nun gora, ba, eateko, o puntzik eta gauza garbitzeko. Eta gero, ama eta bik, ba, losa bat zeon, eta nahi zintzien, ba. Ba zen, labadurako moku bat, eta antxe, arri bat ozan da tipiti tapa, ama gizoren nola bitzitzen. Eta udan, bozadera askotan, ude gutxi zitzen zen, da hartu erropa gauzek eta erreka ematen. Da errekan garritzen zitzen amak eta atzabari zekari erropak eta hola biltze ginen. Hora. Eta labadore, klaro, ez da haiture eta izintzekin egin eta pentsaturez. Gero zenen, horre zean, Garagarza plazatik gora daun kale horrek batek iturtxo ezena. Bestea egutari eguan esaten dibe. Eta gero besta bat bain, Monbero gehontzen hortan, hortzan besta bat, eta hemen, trenbidean horrentan, hortik errekatik kanal bazen eta hemen beste bat zen. Labadero besatzen zenak. Eta hor igual, sartuko ziren aldiko, hamar, hamabi emakuma. Eta hor nekaz zuntzen barriño hundi baten, burun trapu bat, burun jarri eta urabeteta. Eta hor garbitu, eta ez ematen ziren.